aurten ikastolak 50 urte urrena ospatu zuen apirilan, benetan festa izugarria polipolita, eta orain pregoiarekin ba nolabait borobiltzen dugu, ezta? Eta nahi duguna da ba eskerrak eman, proiektu honetan parte hartu zuten guztiak, eta nolabait pizka bat adierazi ze importante izan da ikastola herrirako, ezta? Euskararako, eta nolabait finkatu eskuntza euskeraz herrian. Araiapan, sare publikoak ez zuen euskaraz ikasteko aukerarik eskaintzen. Urtelatzak izan ziren haiek, baina herritar batzuen hezkuntza euskaraz eskainiko zuen ikastola bat sortzea erabaki zuten. Jaiak askatasunez, errespetuz eta elkar zainduz izatea espero dugu, eta jai parekide eta euskaldunak izatea ere nahi dugu. Orduan, ba, jai zoriontsuak ospatzea besterik ez, ugaotar guzti eta kanpotik etorriko direk guzti ere bai.